Goierri eskolak segurtasun eta ingurumenaren lehenengo astea antolatu du. Astean zehar, hezkuntza komunitateak hainbat hitzaldi eta jardunalditan parte hartu du kontzientziatzeko helburuarekin. Baina aste hau ez da hezkuntza komunitatearentzako bakarrik, izan ere gai honetan interesa duten inguruko enpresei eta pertsonei zuzendutako ekintzak ere antolatu dira. Horietatik lehenengoa, energiaren euskal erakundeak eskainitako gidatze ekonomikoari buruzko ikastaroa. Aitor Getxo autoeskola irakasleak zuzendu zuen ikastaroa eta bere ustez Euskal Herrian nahiko ondo gidatzen da. Euskal Herrian nahiko ondo gidatzen da. Ez da golan akatsa hondirik. Hau da bizimodan bezala. Etxean irakasten digute alan erolan portau kalean. Da gero kotxearekin alan ikasten dugu. Irakatzi guk irakatleak ondo iken dugu. Gero bakotxak erakutzaketakoa zikin du beran nahi duguna. Gitxi gora nik uste dut ondo gidatzen dela Euskal Herrian. Gaurko bizimodu da beti gabiz harineketan. Iritsi bigara, ordu erditzen, iritsi bigara, neu harinetan etorri naz gaur, iurretatik harineketan etorri naz. Orduan, nire gaur ez dute aurreztu ezer. Orduan, aurrezteko gehien bat indana da pizkat lasaitasunez hartu duzak, denporaz, frenazo barik, azalerio barik, eta gauzak aurretiz ikusiz, da holan, ez bakarrik aurreztu ingo dugu, baizik eta geuk giratuko dugu estres gitxaukin eta segurtasun askoz handiarekin. Nik uste dut hori hor da torrela akatzeka handizena, prisa. Bete gugaz, harineketan lalde guztietara eta ezin dugu iritsi. Orduen da, ez da gitea, iken duguna da, harin ibili. Frenazoa jo, atzerikara joko gaitude, aurreatu inberde, eta hau aurreatu da zertarako, aurrean beste kotxe bat dauk, eta holako akatsa dira. Satarrenak eta, segurtasunari behirituz, txarrenak. Importantzia gehiagoa diru ere imotan diogo, ez da holan, Gehien bat da, diruan kontuen gora beran bat, eguneko bat aurrezten da, baina estresa, gero kontaminazio emisioak, horredanak, energia, diru kontu ez da dana. Gehien bat da estresa eta gero bai da, segurtasuna. Hori aurrezten da gehien bat. Diru kontua, importantzia handia moten dugu, azken batean, hilaren azken, aurreztu dut 20 euro. Baina, gitatu dut lasaiago, seguruago, hori ez dugu kontuan egiten. Nik uste dut gazteek hobeto prestauta dauzela. Nik uste dut, Hori, nik bidean ikusten duena, sarrek, pixka daude lehenauko oituretara. Eta orduen gazteak, gazteak harina egiten dira, baina prestauta dauz. Eta ohitura zarroik aldatzea koste egiten da? Ez dira galtzen. Norberak ez baditu nahi ez dira galtzen. Hori da pixka bat eguneroko gauza, hau gu gaude erakusten teknika batzuk. Horrek teknikak ez dira ikasten egun baten. Horrek teknikak inber dira egunez erabili, eta azken batean egunero erabiltzen dira. Hori da guztiz. Gaur erakutsiko dituzun teknika bietatik baten bat? Aurretikaz ibili. Segurtasun tartea mantendu eta lasai, estres gabi giratu. Hori da gehien bat. Bestalde, lan segurtasunaren materian interesatuta dauden guztiek, autobabeseko planen inguruko hitzaldietara joateko aukera izango dute. Lehenengo hitzaldia Fremapeko Jon Izagirre eta Carlos Salgadok eskainiko dute, eta bigarren hitzaldia berriz, Su eskolako Ana Irastortak emango du. Bi hitzaldi hauek otsailaren 9an izango dira 3:00.